aurten umetan lehen urte baino gehiago bateaie, denera 37, eta heldutan berriz jende gutxi batea da, zeba egualdi ere etzun korrikagoan beste animatzen, etortzeko behintzat, ikeko bai, eta azkenen 47 etorrie. Zirkuito bastante gorreko zirkuito bati 5 buelta eman bartzaizkio, eta bai, azkenago gorra itea. Pixka desnibela 15 metro izango ju bueltako eta kostatu itea. Emakumeak animatzen aldira, hemen gizonen artean lasterka egitera. Bai, batzuk etorrie, lehen urteko kopuru igualtxu etorria, baina bai, aurten etorria kopuru bat. Berrobiko jendea animatzen da, korre egitera? Bai, desente, aurten 15 bala nola etorri diet, eta geho elkarrekin afaltzeko asmoa, eta bueno, herrikon artean behintzat ambiente polite sortzea. Je suis très content d'avoir participé dans cette course. C'est la première fois que je cours ici et je suis très content et je cours pour le peuple sahraoui et pour le Basque. Et merci pour l'organisation. Merci, eskerrik asko. Helduetan lehenengo sailkatuak Salah Hamaidan eta Lourdes Kolomo izan dira. Gizonezkoetan bigarrena Eneko Garen Bilabonatarra eta hirugarrena Iban Agirrezabala. Bigarren emakume sailkatua Arantzazu Azpiroz Berastegiarra izan da eta Marta Azpiroz hirugarrena.